Baserriko gaietan sarturik suabe, baserrien egoera dago nahiko grabe. Etxe zuri legina bota egin nahi dabe, zeinek egin behar dau baserrien alde. Zeinek egin behar dau baserrien alde. Baserrian jaioa naz eta dotore, baserrirako daukat horren beste lore. Baina gu ez pagengoz askorentzat hobe, aspaldian bihurtu gindu esan folklore. Aspaldian bihurtu gindu esan folklore. Horri buruz Bilbonbe badakigu ederto, Iberdrola torrea New Yorken antzeko. Antxe egin deuzkue altu peto-peto, baina zarra zaindu behar da barria eiteko. Zarra zaindu behar da barria eiteko.